Ongi etorriak Do Yourself IoT ikastaroko bideo tutorial berri batetara. Gaurkoan, sorturiko datuak bistaratzeko Japanel interfazea nola diseinatu ikasiko dugu. Koixatua! Japanel OpenJaven arbel interfaze harina da. Panel izeneko arbela du oinarri nagusi bezala. Panel batek dashboard asko izan ditzake. Eta era berean, dashboard batek widget asko izan ditzake bere barnean. Widget edo kapsula hauek izango dira azkenik informazioa bistaratuko dutenak. Japanel interfazea lehenetsita instalatzen da OpenJaveko edozein konfigurazio pakete instalatzen. Behin Japanela irekitakoan horri txuri baten aurrean aurkituko gara. Gure panela. Gure palen honek oraindik ez du inolako dashboardik bere barruan. Demagun hasierako panela gure etxea dela. Konfiguratu dezagun lehenengo gure panela eta gero hasiko gara dashboardak edo gela espazioak sortzen. Goian eskubitan dugun engranaia ikonoan klik eginaz, edizio moduan sartuko gara. Momentu honetan dashboardak sortzeko aukera emango digu ezkerratan eta panela konfiguratzeko aukera eskubitan. Eskubitako Advanced Settings-ean klik eginez, panelaren konfigurazioan sartuko gara. Hemen, gure panelari izena jar diezaiokegu, tokialai adibidez. Panela konfiguratzerako garaian, Appearance aukeretan material itxura aukeratuko dugu, panel konfigurazio txuri bat lortzeko. Behin konfiguratuta, ezkerrean duzuen Save Current Configuration-en klik eginez, gure panela gordeko du zerbitzarian. Ondoren, erabilgarri izan dezagun. Sistema berdinarentzat panel bat baino gehiago izan ditzakegu gordeak, eta beraien artean aldatu gaitezke gure beharren arabera. Momentu honetan, hasi gintezke gure panelaren dashboardak sortzen. Ezkerreko hiru marratxoetan klik egin eta panelaren zuhaitzean sartuko gara. Hemen, gure lehen dashboarda sortuko dugu, non gure makinaren kontrol pultzagailua eta sentsoreen irakurketa leihatiltxoa egongo diren. Lehenengo zutabe kopurua definituko dugu. Orduan eta zutabe gehiago, orduan eta dashboard gehiago sartuko zaizkigu gure panelean. Behin dashboarda biztan dugularik, nahikoa da bere gainean duen engranaian klik egitea, bere konfigurazioan sartzeko. Hemen izenak nahiz atzekaldean edo gainkaldean izango dituen ikonoak aukera ditzakegu. Baita izenaren atributuak ere. Ezarpen aurreratuetan, widgeten arteko tartea edo mugikorrerako responsiboa izan dadila konfiguratu dezakegu. Dashboarda responsibo egiteko, joan Advanced leihatilara eta klikatu Allow Mobile Mode leihatilean eta 2000 pixeletara mugatu. Orain behar ditugun beste dashboardak sortuko ditugu. Gure kasuan, grafikak dashboarda sortuko dugu sentsorearen datu grafikoak ikusteko. Jarraian, widgetak sortuko ditugu gure dashboarden barruan. Gailu bat piztu edo itzaltzeko switch widget bat eta sentsorearen datua bistaratzeko dummy widget bat sortuko ditugu. Aldiz, chart widget bat sortuko dugu grafikak dashboardean, sentsorearen datua grafikatzeko. Edizio moduan, dashboardean klik egin, widgetak gehitzen hasi gaitezke. Horretarako, hautatu gehitu widgeta eta hautatu widget mota bat. Sortu berri dugun widgeta jaregin eta mugitu dezakegu. Baita tamainaz aldatu ere, zuri beltzean klik egiten dugunean. Widgetaren goiko eskuineko iskinean klik eginez gero, testu duru menua irekiko zaigu, eta widgeta editatzeko aukera izango dugu. Izenaz gain, OpenJavean erlazionatzen duen elementua atxikitu ahalko diogu, eta baita, bistan izango duen ikonoa ere. Switch widgeta etengailu simple bat da. Elementu bionkor bat kontrolatzeko definitua dago, itzalita edo piztuta. Bere egoera berri ematen du,
eta aktibatu eta desaktibatua egon ahal izango du. Ez ahaztu OpenHAB item sailean egoki taldekatzea, kontrolatu nahi den itemarekin. DatMe widgeta, datu numerikoak biztaratzeko widget bat da. Chart widgeta, datu numerikoak grafikatzeko widgeta da. Berau konfiguratzeko, general leioan type N3 line chart aukera hautatu behar da. Eta persistent zerbitzuan MySQL idatzi. Axis atalean, grafikaren ezaugarri nahiz koloreak definitu ditzakegu. Azkenik, series atalean, grafikatu nahi diren itemak aukeratu behar dira. Live Update leiatilak, datuak automatikoki eguneratzea bermatuko ditu. Amaitu dugu gure panela diseinatzeaz. Gure panelak bi horri izango ditu, eta hiru widget beraien barruan. Ondoren, datu edo zerbitzu gehiago biztaratzeko, erabil ditzakezuen widget desberdinak listatzen dizkuzu. NOP widgetean, balio analogiko bat biztaratu edo idatzi ahal izango dugu. Chart widgetak, datu base batean ditugun datuak grafikatzeko balioko digu. Type aukeran N3 line chart aukera hartuko dugu. Eta service providerra MySQL dela esango diogu. Demora tartea ordu betekoa jarriko dugu, baina alda liteke nahi eran. Button widgetak bertan klik egitean akzio desberdinak egiteko balioko digu. Adibidez, button widgetarekin bi dashboarden artean hiperesteka jarriko litzateke, dashboard batetik bestetara nabigatu ahal izateko. Datu widgetak elementu baten egungo egoera erakusten du, zenbaki moduan, etiketa batekin edo hautazko ikono batekin. Etiketa widgetak testo finko bat biztaratzen du, eta zenbait itxura desberdinetan konfiguratu daiteke, kolorea, letra tipoa, eta bai. Lerro widgetak balio analogiko bat izendatzeko balioko digu. Hautapen widgetak elementu baten uneko egoera erakusten du. Kolore hautatzaile widgetak OpenHAB kolore elementuaren egoera erakutsi eta aukeratzeko balio digu. Irudi widgetak irudi bat biztaratuko luke, zuzenean edo OpenHAB string elementu baten bitartez. Marko widgetak HTML web horri bat biztaratzen du. Erloju widgetak erloju analogikoa edo digital bat biztaratzen du. Eta denbora lerro widgetak taula widgeten antzekoak elementu numerikoetarako beharrean ez numerikoetarako balioko digu. Hauek dira aukeran izango ditugun widgetak. Honekin, dashboardak ikastaroari amaiera emango dio. Japanen erabiliz edozein dashboard diseinatzeko gai zarete. Zalantzaren baduzue, gurekin harremanetan jar zaitezkete. Ongi izan!